Markeli esan zion, sendagai bat zela euskaldunentzako. Krisi garaietan guretzat erremedio, airea zizelatzen kabiesez eta lakelon, oituren indarraz iberotar erriminaz, sentipenen poderioz bihotzak ukitzeko, kupela bat edo bi gure garria zetzeko, jarrera ona behar da inbeste edateko. Gaituzue Deiedra rebel folk, arantzez beteriko bidetan arro-arro. Gaituzue Deiedra rebel folk, arantzez beteriko bidetan arro-arro. Botilla bat, munduan bueltaka, lege gaben kondairak, dakda beltzaren iraultza, ehorzleak idatzi zuen, gure ustelena, hortzik apurtu zuen, bere maioaren indarra xorinoen doinuekin, etengabe jolasean, gitarraren zeizokak, otzoak urratzean, danborraren kolpeak, aker batera soka, hartz baten norroak, gure abotzak dira. Gaituzue Deiedra rebel folk, arantzez beteriko bidetan arro-arro. Gaituzue Deiedra rebel folk, arantzez beteriko bidetan arro-arro. Gaituzue Deiedra rebel folk, arantzez beteriko bidetan arro-arro. Gaituzue Deiedra rebel folk, arantzez beteriko bidetan